Bide honetan, Euskaraldiaren lehenengo eta bigarren edizioaren arteko ezberdintasunak azalduko dizkizuet. Bigarren edizioaren leloa Euskaraldia gehiagorekin eta gehiagotan da. Euskeraz gehiagorekin eta gehiagotan egin nahi dugulako. Euskaraldiaren bigarren edizioak bi berrikuntza berri izango ditu. Alde batetik, 11 egun izatetik 15 egun izatera pasatuko da eta ariketa azaroaren 20tik abenduaren 4 bitartea egingo dugu. Bestetik, ahobizita belarri moduan ariketa egiteko aukera izateaz gain, ariguneetan, hau da, taldeetan ere ariketa egiteko aukera izango dugu. Talde hauek eremu antolatuetan sortuko ditugu eta entitateen laguntza izango dugu horretarako. Entitateak zer izango dian? Mota guztietako elkarte, erakunde publiko edota enpresa. Eta zuzen, prest al zaude euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egiteko? Bideo hau sorta baten lehenengoa izan da. Adi egon, gehiago egongo dirata. Hurrengoan, arigune bat zertan azalduko dizuegu. Horren arte! Bidontan azaldutako kontuan edozein galdera edo zalantza balin bazkazue, gogoratu hemen begian ikuskinetan galdetu ditzakezuela. Bestela, entitateak amiloeuskaraldia.eu zelbide elektroniko leherat. Eta horrelako bideo gehiago